Arantzazuzale maiteok. Santu guztien jaia egun honetan, ezagunak ez diren santuak ere gogoratu nahi ditu Eliza elkarteak. Asko eta asko, gure auzo eta herrietakoak. Eta santua gogoratzean, nola ez pentsatu gure hilei, naiz eta bihar den ofizialki hilen eguna. Bakoitza ditu bereak, aurpegi eta izen, bizi esperientzia gora beratsuak barne. Aita Santu Frantzisko zenak, bazuen irudi polita, santuak aipatzerakoan. Elizako beirateekin konparatzen zituen. Eliza honetako beirateak nola, argia pasatzen uzten baitute, basilika kolore zuri urdin berde morez argituz. Eguzkiaren argi berak zeharkatzen ditu denak, eta beiratearen puska bakoitzak bere kolorez eta neurriz islatzen du, kanpotik hartzen duen argia. Berdin, santuak ere, jainkoak, alderik alde, zeharkatutako persona dira. Bakoitza bere moldean, jainkoaren argiak, evangelioaren berrionak, zeharkatuak dira. Eta ingurua kolorez, obra honez, argitu dute munduko erromes bidean. Ez dugu uste izan behar, santuak modelo perfektua direnik, denok bezala, haiek ere, huts egin zuten noizbait eta askotan. Gauza guztietan ez dira eredu, baina evangelioa bizi izan dute bakoitzak bere erara. Santuak gure egoera berdina bizi izan dute. Erori badira, ondoren altxa dira, jaiki dira eta aurrera egin dute. Guk ere bide bera dugu egiteko. Jesusen evangelioaren argiak zeharkatu dezala gure bizitza eta argitu dezagula ingurua berri hon izanez, hon eginez. Bakoitzak bere erara, bere kolorez, bere neurritan, ahalbezain beste garbituz egoismoaren eta norberekeriaren zabor eta haus guztietatik. Hauxe da kristau baten egitekoa, jainkoaren maitasunaren argia pasatzera utzi gure bizibideetan, eta guztion zoriotasunari bidea erraztu. Hain zuzen, evangelioak zoriontasunaz hitz egin digu. Pobreak daude Jesusen zoriontasunen erdi-erdian. Sufritzen dutenak, ezin bizia pairatzen dutenak. Baina betiko galdera da, nolatan deitu zorionekoak pobreak, goze daudenak, negarnagitenak eta bar. Ez ote da burla bat. Munduan beste kanpairik entzuten da. Mundua badu beste apeu erakargarriagorik. Ez da burla inolaz ere. Jesus bera eginda pobre. Ez zuen bere burua nonetzan. Jende baztertua aintzakotzat hartu zuen. Pekatariei duintasuna itzuli zien. Bihotz garbi eta errukiorra izan zuen sufrituen aldera. Bereaz ustu egitzen eta on eginez gaizkia gainditu. Jainko aitaren maitasuna argi eta garbi azaldu zigun, baita inguruko uste eta ekitzaukarrak salatu ere. Bizia eman zuen guri erakosteko maitasunaren bide malkartsu bezain zoriontsua. Pobrei burla ez horixe. Zoriontasunak aldarrikatuz, bazterketaren kulturak zokoarutziak, jainkoaren maitea direla aitortzen du Jesusek. Jesusen begietan inor ez da hain inutile, ez deusa, ez da hain pekatari ere, santu haundi ez izateko. Pobrek eta xumek
Jesusengan ikusi dute esperantzarako motiboa, pozteko arrazoia, zoriontsu izateko bidea. Jesus hurbil dago pobre eta sufrituari. Eta zoriontasunak aldarrikatuz esaten dio, izan bihotz, anai arreba, zuen duitasuneaz zuti, pobreak, mantxo eta errukitxo jainkoaren maitea zarete, altxa burua, persegituok eta bakezaleok ez etxi, jainkoa zuen alde dago, ez gelditu besoak tolestatuta. Leon Aita Santuak eskainitigun lehen gutunean, pobren aldeko aukera egin beharraz hitz egin digu, eta egitura zuzenak sortu beharraz, giza, ekonomia eta elizaren aldetik. Labur esan da, zoriontasunak kristauon nortasun agiria direla. Santuek Jesusen zoriontasunak bizi izan dituzte, bakoitzak bere erara eta bere testu inguruan. Jesus berpiztuak eta santuek adierazten digute, ez dagoela nahiko desengailurik bizitzan, esperantzari uko egiteko. Gure izatea hauskorra eta aula izanagatik, jainkoak maite gaituela. Jesus berpiztua gure edozein galera eta heriotza klase guztia baino indartsuago dela, eta gure bidelagun bihotz altxagarria. Esperantza horrek ematen digu gure egunerokoa adorez eta kemenez, biozabal eta maitasunez bizitzeko barne sua eta zoriona. Santuak eredu ditugu. Uz diezaiogun jainkoari, Jesusen espirituari, gure bizitzak bere argia zeharkatzen, ingurua pozbideratzeko zoriontasun betera.